eta ongi etorri Miluzera, asko ustean zait, jaski urte sasoi hau. Bai? Justu oraintxe sartuko garelako Miluzen ugaltze fasean. Orain azten da, eta nabarituko duzu basora joan, eta entzungo dituzulako komodina, eta horrelako oiuak, eta zakuak. Ah, bueno. Hori bada? Interesgarria, begira, ugalduta, loratuta, nola etorri diren Ainhoa eta Arantza. Kaixo? Kaixo? Ja, zesan horrelako sarrera bat eta gero, ezta? Bai. Ugalketarako prest gatozela, claro. Momentuz, 189 euro irabazi dituzue, sari hori ugalduko balitz, eta bikoiztu, esaterako. Ugalketa hortako pres gato. Bai, ezta? Ondo. Bestelakoetarako... Bestia ginda dazkau lan. Bale, lanak egin naia. Bai. Goazen diruko dudan ugaltzera orduan. Animo da zarte horrezkak. Bai. Hirugarren eguna, Josuna, ze moduz? Bai, mentxego. Eta aurreko abri finalak zauekin. Egin da. ditugu. Eta 582 euro eskuratu dituzu dagoeneko. Oso ondo dau bien Gutxi, ez da butan, gutxi. Bai, oso Ondo. guztua. Josu lagunek, Bai, kuadriako launek, bai. kuadrillako lagunek, ze esaten dute bestiek, unas? Bueno, Gogoz. guztua ere inorrek etzun espero hainbeste ditxiko ginen, eta bai, Ondo. Hoxe. Sorpresa mandio. Lehen ziren lagunak, orain bikote artistikoa ere osatu dute. Bai, Batera eta bestera. Mateunez, bai. Segulakoa. Ongi etorri, mutilek. ergasko. Ergasko, Eta beste bikote artistiko bat akaso? Bueno, anaiarrebak, bai? Magi eta Peru, ongi etorri. Ongi etorri. Zer moduz? Ondo. Eibartarra Magi, eta baita Peru ere, noski, anaiarrebak izaki, ez da? Eta bi postura oso desberdin, antza, Magi Eibarrekin bromak egitearen alde, Peruk broma gutxi Eibarrekin. Hori argitu du. Segun ze broma. Zu nolabait patriotagoa edo, ezta? Bai, oso. Nire herria defendatuko dut, eta beste. Magi gazteekin egite duzu lan, Bai, adin txikikoen zentro baten. zentru batean, eta Peru berriz gradu bikoitza ikasten ari da, batekin nahiko ez, eta bi, politika zientziak eta soziologia. Zer moduz ikusten duzu plano politiko soziologikotik Miluzeko platoa? Peru? Anitza. Anitza. Bueno, ez du gezorrik esan. Animo eta zarte hona bikote. Danatrako balio dauna. Hori da, anitza, Berriek. claro. Magi Peru, ongi etorri, ze ondo menegotik, Nolakoa da, Ibar? Anitza. Bai. Miluze, bebai, astragoaz! Ondo, musika probatekin hasiko dugu gaur programa, aste pareak. Zer, Ainhoa? Bueno, Musika sale? Prest. Musika sale? bai, baina, bueno, segun ze musika Zer rantzutezu? nik danetik. Denetik apurtxu. Bai. Da, baina gustoko ez duzun bat, horrela, Gustoko ez deten musikaren Bai. bat, ba, igual klasikoa. klasikoa ez. Ah, Momentu batzutan bai, baina azkeneako pixkate. Ja, klasiko egia da, ez. ondo. Arantza Euskal taldiek? Bai. Bale. Zeitut. Borrekin egingo dugu jolas, animaliekin be bai, nor due? Vale. Maira, Ainhoa due. Bueno, ba, kantari eta abeslariak alde batetik, eta animali izena daramaten kantuak edo diskoak. Eurenak, bestetik. Zerton, neskak, mazen denpora. Benito Lertxundi. Balea. Bai, Kain. Mursego. Zebra. bez. Ez. Zutagar. Agarrek... Pantera. Bez. Ez. Anari. Anarik zebra. Bai, Javier Muguruza. Muguruza... Kolibria. Iran, sikiera ez ditugu akatsu guztiak erre ere, eta puntu batzuk pilatzeko aukera izan dugu. Benito Lertxundi eta Balea, ondo lotu ditugulako, nola bestela noski. Anari eta Zebra ere bai, Anarik 2005an Zebra izeneko disko bat kaleratu zuelako. Falta ditezkigunak Javier Muguruza eta Pantera emea kantu bat daudelako Fiordoan izeneko diskoan, Mursego eta Zaldia, Mursego baduelako Zaldi Basatiak izeneko kantu mundial bat, Zutagar eta Ketzala, Zutagarren Homo Sapiens diskoan, Ketzala Arranoa biak uzartu zituzelako letra batean, eta azkena Rafa Ruedaren Kolibria kantua zuaitz okerretan Gora Noa diskotik. Azkenean, bi zuzen eman ditugu eta 20 puntu! ondo. Zafilio Rodríguezen kolibria. Ondo, animaliak. Izate dituzte euren abizenak, honek be bai. Josu zer begirada, bai. Esaterako, Erle, Zaina.
Hori zara zu. Bai, ez da. Baina erle hasiarra. Karo, ez Adibidez. ez dakigu, bai, gaur geratu da, pentsakor horrela utzen nahi nituen nordu maira. Bai, nordu, neu. Lanak orain, Ez du inor joan nahi orain. Joder. Venga, animaliak eta euren abizenak. Ikusiko duzue, ikusita oso ondo ulertuko duzue, guazen denpora. Txakurra. Artzaina. Vale? Arranoa. Eunax? Lasterkaria. Arraina. Lasterkaria. Ez? Ere? Ahatea. Txistularia. Ikain? Arraina. Arrantzalea. Ez? Hakuleku duzu, zerri. Eta grabatu zaigu, beste beste, arraina. Badelako arrain mota bat, arrain ikazkina deiturikoa. Bai. Europa iparreki aldean eta Ozeano Atlantikoan. Kontua da horrez gain, arrano arrantzalea genuela. Arrano arrantzalea, Urdaibain alako bi badaude. Zuzen eman ditugu ahate txistularia eta hartzai txagurra, klasikoak noski. Apo lasterkaria falta ditzaigun eta inurri gerlaria ere bai. Azkenean bi arrantzatu ditugu. 20 puntu zuek ere. Eta honena, zenbat ikasten dugun miluzen, ez da? Bai, horraitik etortzen gara. Sekula aztuko hori, Arrain ikazkina. Ez, seguro. Bederto, Mai Peru, venga, beste animalia batzu zeuentzat, baina badakizue, zeuen gurua izendatzeko? Ze animalia erabiliko zenukete? Eibar. Ni idea. Ideari pez. Ariketori egingo dugu, nordu Maira. Ni. Mai, hartu leku mesedez. Erabiltzen dielako animaliak, bueno, adjetibo moduen, ez da? Nolakoak diren, adierazteko. Hori, egin beharreko ariketa, guazten, denpora. Astoa. Koldarra. Ez. Oioa. Koldarra. Osondo. Bai. Aseria. Malturra. Ikain. Oiarra. Arroa. Osondo. Txerria. Txikina. Osondo. Astoa. Ergela. Mosoloa. Ergela. Eta astoa. Zakarra. Aupa! Ikain! Zondo, Ondo. Bidea behin topatuta, taula guztia osorik osatu dugulako. Txerria bezain zikina. Txarri bezara. Esaten da. Bai. Esan baiti dazu. Txarri bezara. Bani ere batzuetan. Azeria bezain maltzurra, azeria bereziki delako animali bizkorra, erne bili behar da azeriekin, astoa, zakarra, lanerako eta tarteka esanekoa baino, egoskorra eta zakarra baita ere, mizkerri. Gustora bizara, errepasonekin. Oliarra bezain arroa, Ez? izaten da, jende bat, gandorra eta hori guztia, mozoloa eta ergela ilazki, izilik bezez, eta olioa edo olio guztia bezain koldarra. 60 puntu! Listo! Olio guztia, bizkat, olio guztia ganik. Ez, aurreztu dut asteroetako psikologoa. Beitu zerrezada batzutan. Deskargatu dena eta listo. Orain jogar gaut, nik psikologora. Horrela funtzionatzen du munduak. Isil-isilik orain. Ainoa eta Arantza. Bai. Paretako arantza hori kenduko dugu. Bai. Ahí está. Ainoa. Venga. Apa Ainoa, Hemen txu, begira. Zer txalo ere jodiota. Ikain. Leku honetik datu zela entzun dut. Laskorain ikastola, mundial, txalo bat. Ondo. Jende hona. Bai, kalitatea da honetu igartzen da. Giro familiarra, oso. Isil-isilik, lau kontzeptu. Guazen Ainoa, denbora. Iaukeratu? Ea bat sakatuta, Ainoa. Hori da, marrazten hasiko gara. Arantza. Katua. Katua. Eo. Astua. Bitu bero. Mandua. Beixa. Ez. Segi hor. Toka. Jolasa. Jolas bada. Bai, Arantza. Jolas bada, botatzen dana. Bai. Bai, Arantza? Nola da? Gizu zein den?
Bai, zapuana. Ez. Beste bada. Eiztarixa. Eiztarixa, eizanin. Guardia Zibila, ez. Ea marrazkia berriro. Zer da hori, Arantza? Claro, zer da hori. Ai, no hartu lekoen. Ai, mesedez. Zertzan. Potxoka. Potxoka. Hori potxoka bat. Txalo bero bat Ainoari. Ze, haizu, ez dela beti puntuak lortzea. Beira, ari zai errepaso egiten orain. Bai, batetik genukan potxoka, petanka, hori oso ondo egin du. Mintzioka, ez dugu identifikatu. Safaria. Safarian, Guardia Zibilik ez, Safarian. Eta beste bat, falta izaigun laugarren bat, ja, ez dakit, bueno, ba. Punturik ez dugula lortu. Punturik ez. Estima, baina ondo pasa dugu. Tartara ere etortzen ara, ze Kristo. Josu da Unax. Ondo pasa eta puntua pilatu aldela, Bai? Unax? Josu gango da? Ondo? Metro eta 92ko enborra. Oso ondo? Ahí está, ondo ikasita dauzkagu datuak eta ea lau kontzeptuak asmatza ditugu. Bai, Josu, denbora. Mintzio kasita. Kartatan, mus. Pero... Banatu, eskoa. Oso ondo. Zer da hori Unax? Eskoa, karta jokua. Bai, baina zein. Banatu. Ostra, ez dakit. Moztu. Badakizu. Mugikorra. Ondo? Gertu. Telefonoa. Bai. Bai, zer? Telefono mugikorra. Ez. Bai. Txeko telefonoa, ez Ez? dakit. Unax, bota. Telefono? No. Telefonoa. Telefono bai, Telefono. Zait, konpondo egin dugun. Pero da noi. Ba, hau bai, Unax. Eskaiera. Ez. Kartak. Bai. Jokua. Bai. Karta moztu, kartak. Karta banatu. Keba. Joku bat, hartu lekuen. Otorra. Bai. Josu, beretiki egin du ondo, fitxak horrela hartzearen keinu hori. All in. Nahi nion. Alegin? Karo, bai. Ez, pokara gutxi. Gutxi, musa gehiago. Musa gehiago. Telefono kabina bat. Bai, eta gero autobusa bipixutako Londresi nahi nun. Beitu, Autobusa esazten. Ondo. Musa gehiago, baina musarik ez dela gertu azkenean, zuek ere punturik bat ere ez? Magi, Peru? Zegun honien etorri zari, Bai? Aurri hartuta, zabiltzatelako aurretik, bikoiztu dezagun alde hori. Nor da, trebea, horrela, egintziokata? Bai. Magi? Trebea. Bai. Trebea, bai. Hau bai ez esan. Batez ere, kompetentzia ikusita. Trebea. Peru, eurra, zuk ere bota proposamenak. Guazen, hortxe kontzeptuak, denbora. Gozea. Lo, siesta. Vale. Bikain. Beste bat. Deitu. Segurtasuna. Polizia. Kontu zagoarekin. Walkitalkia. Walkitalkia, hori bai. Caja. Eskutitza. Bero? Bero, oso bero. Postala. Postala, Vale. oso ondo. Eta azkena? Belarra. Abioia. Txakurra. Bai, txakurra. Zein. Salchicha. Bai, vale. Ondo. Txakurra gara guztabia. Izan zeitekeen potxoka bat. Baita ere, Antza bazeukan. mendaron, auskalo. Bai. Edo zer izan daiteke potxoka bat Izan mendaron. zeitekeen, baina saltxitza txakurra ere bai, hau pasuek, laro gehi puntu. Bikain. Oso ondo ere.
Itz eskutuan egingo dute erremontadionek. Venga, nordu maira. Ainoa berriro. Hau Ainoa. Bortxe, itz eskutuek puntu asko. Gorrontza dituzte, sorte honeskak. Denpora. Ipuña, Liburua. aintzina, Mitoak. ipuña. Paso. Tu, beste bat. Buruan, Txapela. orrastu, Orratzia. orrasteko, Ilapaindegia. paso. Beste hau. Ipuña, Fabula. otsoa, Txanogorritxu. Bikain. karrera, Motorrak. bukatu, Meta. Oi, elbugazen. Hartuleko Ainoa. Bai. Beste segunditxuet behar. Katramilatxu xamarrak lemiziko biak ere kondaira, hile ordea, horraztu egiten delako, baina hile ordea behar genuen bereziki. Txanogorritxu, ondo esmatu dugu, eta bukarren meta bai, elmuga falta ditzegun. Baina azkenean, Amonaren etxera, 20 puntu! Nahi dut, Txanogorritxoagatik eta hori, Bai. Lotura hortik. Bai, lasai. Lasai. Gauza txarra dute bizi izan duz. Josunaz, hitz eskutua, nordue? Ihungan. Venga, unaz. Hartu leku 20 puntu bakarrik. Josu, zer? Zetorrezarie? Atxeden hartzen, gaur. Ez. Iluzera, ez, lehiara. Oain atego ditu. Guazen, mutilek, denpora. Hasi. Paso. Pantera, Rosa. beltza, Puma. bestea, Leoia. pintxoa, Bella. paso. Japonia, China. Bikain. kakauetea, Intxaurra. bestea, Urra. bestea, Eskurra. bestea, Paso. ahotsa, Paso. paso. Pintatzeko, Margoak. bai, singularra bana. Bai. Bat bi, Larrialdia. Hartu lekue. Eta orain, galdetu izan badanio Josuri animalia zein zen? jauarra. Bueno, que parda esan barrun pintxoa esan duen. Bueno, Orduan gertu ginelako. Almendra ahotsa esan. Bai. Ja, Eta bai. behia ere, Bueno, zer, bizkorra dela, baina ez hainbesterako ere. Zuk ere nahiko bizkor, azkenerako. Txina eta Margoa, bia sartu dira, 40 puntu! Ale! Maili Peru, abantaila oso ona, momentuz. Eta azten bada, sailkapena igual zamon eskuetan, nordu maira. Ni. Peru, hartu leko mesedez. Oso gitxi entzun zaitzut, Peru, baina zea hotx politxeako zun. Eskerrik asko. Egia. Bai, oso... Irratxaio, gaueko irratxaio. Guazen, denpora. Euria, Ura. izotza, Ura. izotza, Neguan. jauzi, Txingorra. Bikain! hotza, Negua. neurtu, Termometroa. unitatea, Graduak. ez, paso, egia, Gezurra. Oso telefonoa, Deitzeko. izena, Deitu. Deia. hori, Banaka. telebista, Ikusi. mobila, Pantalla. Oso ondo. Bikain! jateko, Espagetiak. Hartu lekue. Peru, badator. Oso ondo. Hiru eta laugarrenetik ere oso gertu, ze hotza, beroak, graduak, temperatura. Behar genuen oroar. Ondo. Eta polita, bizkortasun honekin, urduritasun hau medio, maik ere segituan jatekoa, espagetia. Zaletasuna ateratzen dira, bereziki zalea zara. Ez. Bueno, Horrela jatio ateratzen zu. orokorrian dana. Bueno, oso ondo, 60 puntu. Ondo. Markagailuak, nola dauden ikusiko dugu. Mendanon 40 puntu. Alegian, 60 puntu. Eibarren 100 puntu. Zer esan nahi duen, bai, Peru, oso horrez daukazuela sailkatzi, Ia zer gertatzen den? A ver. Ikusko da.
zeuen taulak osatu beharko eta puntu gehiago behar bai, eh? Venga, Ainhoa Arantza ezin du, ies egin, eh? Lehenengo taulak, badator, denpora. Astindua, jipoia, Tinkaldia. aulkia, zuberoan. Jargia. Pazientzia gutxikoa, etxarri aranatzen. Kakakurrea. Inuzentea, goizuetan. Astapistola. Pertsona ez saiatua bezkoitzen. Fluxa. Odeia, Barkatu? odeia. Antzakabea. Astindua, jipoia, Tinkaldia. aulkia, zuberoan. Jargia. Pazientzia gutxikoa, etxarri aranatzen. Kakakurrea. Inuzentea, goizuetan. Astapistola. Pertsona ez saiatua bezkoitzen. Odeia eta goibela, oietxek lotu barra nituelako, goibela Ainhoaren aurpegia ere, ze taula oso osatzeko bidean ginen, baina segulako lana egin da, eta errebotean ere bai, lau zuzen eman da 40 puntu! Josunaz, puntua behar ditugu baiala bai. Bai, Josu, azteko prest? bai. Guazten denpora. Zintzotu, Prestutu. balio gutxikoa behasainen. Menosa. Txala, lapurdin. Aratxea. Listorra, bermeon. Kurubioa. Erratza, otxandion. Itxuskia. Ez jakina, ondarroan. Ahozuria. Zintzotu, Prestutu. balio gutxikoa behasainen. Menosa. Txala, lapurdin. Aratxea. Listorra, bermeon. Listorra. Itxuskia. Ez, zintzotu, Prestutu. balio gutxikoa behasainen. Menosa. Txala. Urduritazunak. Eta ondarrun askotan entzuten delako, atelamatu, atelamatoa, ez dakina, hori egin beharreko lotura, 20 puntu! Segurako! Hain ez tensio eta gero bai, beharrik ez duen ari ere, baina gainera beste 20 puntu. Bai, Peru, hirugarren taula. Zeuek hasi? Guazten, denpora. Egoskorra, setatia, Eibarren. Trekua. Galaia, Majoa. arakatu aztertu, Bizkaian. Samotu. Egoskorra, setatia, Eibarren. Trekua. Galaia, Majoa. arakatu aztertu, Bizkaian. Dendatu. Mozorrotu, Zamotu. arreta, iparraldean. Atzartasuna. Atxotitza, Zaharrelea. Kobazulo, Nafarro berean. Arrokazpia. Aupa! Gainera, barre egiten digute, idazki gurrizti. Ez zela izaila eta barre. Segulako aldea zenuten, orain areagotu egin da, 100 puntu bikote! Markagailuak onela geratu zaizkigu! Mendaron, Ainhoak eta Arantzak 80 puntu, 60 puntu alegian Josuk eta Unasek, 60 Eibarren, Maiek eta Peru. Gauden bestez! Josu eta Unas, gure alegiarrak, alegira bidaliko ditugu. Bai, etxeago markoa. Baina etorri zineten Josu eta Unas izan da, itzuliko zarete Josu Ping eta DJ Naza izan da, txaloroak! Eta esan, Eta dirua, eta... bueno, dirua be, bai, 582 eurosua markagailuan. Eta esan, Josu Nas, gogoz geratuko garela, zeuekin jarraitzeko. Oso lehiakide honak izan zariela, oso mutil jatorrak zariela. Ze moduz, Josu Nas, esperientzia biluzen. Esperientzia harra. Egiza ez denun espero hainbeste ingo genunik, da oso guztua. Egizan suerte hona aukideu, alde unain izan deu da. Oso honak izan zari, oso lehiakide honak. Amet txiki bat, bukatzeko, platoa utzi horretik Unasek DJ Naza moduan publikoari txaloak eskatuko balizkio. Tia? Ontxe? Venga. Guau, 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 guau! Eta begira, horrenik ere Segiro! DJ Nazak izutako txaloek Josu nola Nasi dirauten. guzti bat, bai. Sona, gaurko zazpikia, bueno, egin marra daukagu autokritika pixka bat. Ah?
Guk ere etxe honetan akatsak egite ditugulako, gizakia gara, Kristo, aitortuko dugu. EITB-ko Miramongo egoitza honetan bertan jarriko dugu lupa gaurkoan, baditugulako hemen, ez da beste, kafe, janari makina batzuk ere, ez kara gehi joaten gu idazkigu lanean eta erredakzioan, buru belarri. Zera kontua duela gutxi, makina hauetako bat matxuratu egintzela, eta gure lankide bat, ohartarazpen hori emateko edo, joantzela ohar bat jartzera eta jarri zuen, ohar modura, ez dabil. Eta batematek, atzetik, boligrafoz gehitu, hankarik gabe, zaila. Txistoso, enaiz nizan, Ba, ez da. Hori bai, zango diot bigarren honi, hankarik gabe zaila, eleri gabe idatzi duelako. Zango niokenik, ba, eleri gabe, normala, nizrakit. Ondo, bale. Hankarik gabe zaila, baina badaudelako horrelako, joera txistosoak edo. Polita, konpondu dute makina, beraz, jatekoa libre denontzat. Zer zerreztatu behar du? Horrelako zirtolariei gure gana etortzeko esate baterako? Etorri, zalantzari gabe. Etorri, ze hemen da biltza. Hemen da biltza. Gure artean daude. Animatuta, etorri min luzera. Ondo, etorri, zirtolari bazara, etorri gaurekin lehiatzera. Bigarren fasera zailkatuta, Ainhoa Arantza zeharna sartu ziren orain. Bai, txiripaz pasatu gea, aitortu beharra da. Hortxe, horrela izaten da bai, Horrela da jokoa. Horrela da joku bai, Maie Peru, ze ondo, zer akustaldi lehenengo fasien. Ze pena, orain. Indarrak bigarnerako, bai. Erto. Zondo, Ainhoa Arantza. Potxokak atzean utzi ditugu. Bai. Bozen orain definizioen bila. Ados? Txandaka. Eutxi, denbora. Garai batean, kablea ezinbestekoa zuen asmakizuna. Telefonoa. Bai, kukuak oker jotzen badu, hau da, izango ez duzuna. Dirua. Edo? Erre bat. Dirua irabazteko hau ere behar da. Zuz izango sortea. Gabezia bat adierazi dezakeen hitz silaba bakarra. Ez. Ez, oso ondo. Burutik izatzerainoko bizkarrezurra duen animalia. Buruan hasi. Sugea. Oso ondo. Eta horriak ekrapatzean arretaz begiratu beharreko gorputzatala. Atza. Atza, oso ondo. Atz lodia goraka jartzeak adierazten duena. Adostasuna. Adostasuna, oso ondo. Eta oker egitea, huts egitea. Ota? Huts egitea, oker egitea? Okerra. Ez. Porrota. Bueno, ondo. Ederto, porrota zen, bale? Bost, neskak 50 puntu, oso ondo, zigara. Ederto. Maili eta Peru, somatu ditut oso erne, beste enak ere egiten, ez bada. Internatzen. Zute atxeden ikartzen. Bai. Anai arrebetatik zein da lehiakorrena? Ni. Peru. Hore. Zalantzari gabe. Eta Mailik, ni, eta Peruk, ni gehiago. Horrela, sekulako lehia, ezta? Definizioak, bientzako aurrena bat Mairentzat, bestea Perurentzat, goazen puntu bila, denbora. Izozkia gordetzeko lekua. Izozkaioa. Bai, aberen lepotik zintzilikatzen dena. Arrebak bat asmatu du. Pintzarria. Zintzarria, bikain, urrenkeran antolatzen den letren sistema. Alfabetoa. Oso ondo, asko hitz egiten duena. Asko hitz egiten duena? Berritxua. Berritxua, bikain. Matematikako eragiketa mota. Kenketa. Kenketa, oso ondo. Gertaera baten adierazpena. Gertaera baten berri ematerakoan, adierazpen hori. Berri esaten zaio. Bota zerbait, ez? Albistea. Albisteak irakurtzen dituzu bertan. Egunkaria. Egunkaria, mikain. Egunkaria inprimatzeko beharrezkoa da. Inprimatzeko beharrezkoa da. Tinta. Tinta, oso ondo. Eta ogibidez musikan, dantzan eta zineman aritzen dena. Artista! Euren bai, miluzen, Artistak. Artista pari, ezazpi, 70 puntu oso ondo. Erablifikoak. Badatoz. Ainhoa Arantza, zeuentzat. Bai. Danok esmatzeko gogoz. Bai. Bai. Neskak, denpora, lehenengoa. Pintxo gaur izan da. Bai. Bedein. Bai. Bedeinkatua. Bedeinkatua. Oso ondo. Argian bedein eta katua. Oso ondo. Badago, itura hori. Txakurrak bedeinkatzeko eta
Arantzasun, izatezan, lehen? Kotxiek, Animal. Kotxiek eta. Zuek bai. eraman izan zuen bertara? Bueno, aspaldi. Ez, ezta. Onja ez. Hobeto ITV-a pasata. Bai. Bueno, gaztelu gatxeme bai, eskapula izu kotxiri. Ia lotzeko. Bai, eta bedeinkatzuteko. Bueno, ondo. Ondo. Bedeinkatua, basauz, bedeinkatutezu. Baita zu ere, arreba. Bigarren hieroglifiko dator, neskak denpora. Zer dago gaur bazkaltzeko? Bai, bai. Ainoa, aurrako zu. Babak. Bai, babak. Bai, oso ondo. Bai, abataldea, abaren erdia geneukan. Bak, bi, Oso polita, babak. Oso ondo. Hieroglifiko hau, Hau bai. Babak. Bide batez, badakizu hieroglifiko egilea. Eroglio Karnovich, gure Bai, lakidea dela. bai. Txalo bero bat, uste du merezi duela. Babak. Goi mailako hau, Bai, noiz erabiliko daukere argazkiren bat edo. Ja, ez du horpegi erakutsi nahi, Ez du nahi. Solo txatia. Eta Euskal Herrian esaten norda. Norda. Misteri hori, mantenduko dugu. Hirugarren hieroglifikoa, neskak, denpora. Gaurko egunez urtero agertzen da telebistan. Bekoa harixa, Goikue zein da? zein da? Uf. DJ... Eta DJ Inaza. Aria bada. Erantzuna Aria... esati. Aria. Aria... Abeslaria. Goikue DJ oso ezagun bata izena behar dugu. Gaurko egunez urtero agertzen da telebistan. Getaria. Getaria. Vale. Taria. David Geta, ez berezik izaleak. Ez. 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 Baina aurreko bietan, oso ondo. Beraz, Bai. 60 puntu, bikote. Oso ondo. Batzuetan azten ara, zaleak zarete, ez. Barizo, ez. Zer gehitu behar diozu horri. Nasa dagoen lekuen, onja DJ Nasa. DJ Ezkontzak, favoritoa badaukagu. bedeinkapenak, denetik egiten du. Denetarik. Berak, bai. Mai, Peru, eroglifiko saliek? Bai. Ai, zendo. Asmatuko danak? Saliak. Saliek? Zer da, hasiera bat, bai. Ia asmatzen duzen, lehenengo dator, denpora. Sasoi honetan gazte pila bat egoten da, Lokartuta. ez. Ia, zatik egu ez. Lo... Ez. Lore bat. Segi, irakurten? Buru... Bai? Loburu... Ez da lore. Burutegian... Bai? Liburutegian. Bai, bai ez da? Esan du. Bai, bai. Txalo, bero bat. Lili bat. Lore batzen, lili bat hartu. Ostos erontzi, li. Zati bet. Buru, te, gian. Bale. Gradu bikoitza ikasten ari eta, Peru. Bai, Aritzen zara. Bueno, batzutan. liburutegian giro ona egoten da. Bai. Bai, ez da? Bai. Da lagun asko egin. Bai. Begiradarekin. Bai. Bai. Pero esatete, asko ligatzen da eta. Bai? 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 Nik asko ikasi egin nuen. Liburu. Bai? Ligatu. Batere. Bale, oso no, batetik bat, ia bitik bi. Bi, denpora. Izugarria da bere? Letagina. Ez. Zer da? Agintea. Agin bat. Bai, Peru, bai. Te bat. Aginez egindako te bat, agintea. Apurtxoan azkarria da, baina agintea. Oso ondo. Ua. Nik esan barruen teoria. Bueno, horia delako, eta tea, baina Agine hori dagoelako. Sondo, Peru. Erto. Hirugarren hieroglifikoa, denpora. Gaur aurkeztu dute aurtengo. Txako... Bai, bai. Bale. Txalo. Eleka itxik aldatuko txako eta L, irakurritza, txakol ina. Hori bai. Gehi nekatua, Peru, gainera, Ondo. Batzuk izate, txakolina! Txakolina. Ba, Peru. Gara bitan da, puntu. Oso ondo. Gara bat! Torre, bigarren fase politia ikusten ari gara, Oso ondo. Hemen... Txakolinon bat. Eta ere. Zoriontasunerako biderako lehenengo urratxetako bat. Bat. Bidekin ja, zoritxarrerako bideare abiatzen delako. Ondo. Neurri hartua ez bada. Ainhoa eta Arantza, esaldi birriak. Hau ere, dagoeneko neurri hartuta. Eta? Bueno. Ikustagun, badator lehenbizikoa eta. Guazen, demora. Toskanako eskualdean. Dagoen. Udalerri batek. Ematen dio izena. Ematen dio izena. Mamma mia. Oso ondo. Oso ondo. Zoragarri.
Zen, neurri hartuta. Ia, ino, hasiko gara dantzen apur bet, hasi gara ja. Bale. Epa. Urdurintasunagia askatzen, ondo. Bigarren asmatuta ere dantza pixka bat. Gai. Bokalak, denbora. Ingeniari. Matematikari. Eta... Ostalari. Ez, ostalari, ez. Ingeniari, matematikari eta... Beste... Talde bat. Historialari. Talde batek. Bati. Isil. Asalt. Ez. Esleitu zitzaion. Esleitu. Neronek ere ez du jakin. Nola lagundu. Esleitu. Zautzen nik itzori baina. Bai, ez da. Garbine. Garbine bihurrin. Garbine. Sleitu. Garbine. Zaila, Pena batez ere, Ainoak ez duelako dantzarik egin. Alizan, ez? Asmatutakoan, bai. Hirugarren asmatzen dugun, bai? Horain Ainoak ez du, ja ez dut asmatu nahi. Denbora. Ikusgarria, arkitekturaren ikuspuntutik, ikusgarria. Eta ederragoa. Ez, ikusgarria. Egiten. Ez, ikusgarria. Baina. Ez, ikusgarria. Da. Baina. Ederragoa. Ez, akats. Akats. Batek. Egiten du ederragoa. Are ederragoa. Are ederragoa. Egiten du. Vale. Arkitekturaldetik ikusgarria. Ei, arrasto zona, Bai. Ez dugu osatu esaldia guztiz, baina... Bale. Elementu batzuk entzun dira. Eta bat hor laugarrena. Eta bokalak berriz ere. Denbora. Argazki. Txiste. Eta. Meme. Ugari. Egin dira. Transmisioaren... Ez, teta erre arte mogol bat? Bota? Ez da te. Turismo zen. Bat, 30 puntu, neskak, Toskanako eskualdean dagoen udalerri batek ematen dio izena, zeri buruz ari gara, pista guztiak batuta. Bueno, esango nuke Eze Homo edo. Eze Homo. Komodina, Jokoan, ikustezagun. Ai, pisako. Jesus, fallua. Bueno, argazki txuste eta meme ugari egin dira turismoaren objektu den eraikin okerronetan, bai. Eta, bueno, besteak beste, arkitekturaren ikuspuntutik ikusgarria da, baina katxe batek are ederragoa egiten du. Ma jende, ara joan eta teoria egiten, dena dela. Bertan egon da, inoiz? Ni ez. Ainoa bai. Zer erra Ainoa lekue? Aspaldi, Nire bai, aspaldi. Eskonbidaian pentsa. Zuzena zegoen orduan. Zuzentxu hau igual. Ondo, dorri ebera eta inguruko eliza guztiak eta erra. Ez dugula komodinik barik. lortu. Bai, bale. Eta hortxe, bi harrapagari, Imai eta Peru. Hau ez dutelako bat ere barkatzen. Puntuak eta komodina lortzeko bidean. Etxean aritu zarete? Bai, baina hau kostatzen zaigu, Kostatzen zaizue? Akaso hemen ez? Kustagun? Lehenbizikoa bat hor. Denbora. Askotan... Ez? Paradoxikoa. Den... Paradoxikoa izan arren. Askotan... Ez? Asko urduri. Utxik egoteak. Hau. Utxik egoteak. Asko. Urduritzen gaitu? Askotan. Bale, oso ondo. Erne, Maie, oso ondo. Erne gonda. Itzuziak erabili behar direlako, noski? Eta pista nahiko zabala, beraz, lasai jarrai ezagun. Bokalen mila, orain. Denbora. Kalera. Ez da kalera, kolore. Eta egitura Desberdinetako. Ez, desberdinek, ka eta bi bokal. Desberdinek. Kiko. Ez, desberdinek. Kolore eta egitura desberdinek. Koak. Aurki daitezke. Joak. Berriz ere bi bokal, jarraian. Zelan? Joak. Ez ondo. Koak. Joak. Hori zen behar genuen zatitxoa. Zein zen behar genuen zatitxoa? Koak. Ez dugu esan, koak. Baina hemen bokalik ez, hemen iberko dugu, Agustia antolatu, 3. esaldia. Oazen bikote, denbora. Aldizkari. Eta egunkari askotako. Bai? Sekzio izan hori da. Sekzio izan hori da. Oso ondo. Bai. Oso ondo. Zogarri. Eta lehiakortasun hori aktiba ezagun, Peru. Maik aurreko asmatu duta. Asmatzen babiltz, amaituta, Maik behiratzen dio Peruri.
Zer da, hau? Anai. Zer da, hau? Non gauz? Zer egingo dugu, anai. Bai. Lasai. Venga, Bokala goaz gasmatu. batu. Bai. Ados, oaze Peru, oaze Mai. Denbora. Ez bagara. Ez bagara. Bota, beta gero bokal bat. Ez dago. Begiratzeaz. Begiratzeaz. Bokal bat aurretik. Ertzen, Ez da, urtzen, Ez dago. urtzen, Ez dago. Or- Or... ora... Ez bagara begiratzeaz. Ohartzen. Beste bokal bat, Oroitzen. erreta gero. Oroitzen. Ez da. Ez du. Ez du bere funtzioa betetzen. Bai. Bale, bi. 60 puntu. Mai eta Peru. Paradoxikoa izan arren, hau txik egoteak asko urduritzen gaitu askotan, aldizkarit egunkari askotako sekzioa izan ohi da. Zeri buruz ari gara? Agenda. Agendari buruz. Ikus dezagun. Oso ondo! Wow! Komodina! Hauka! Sona, Bakari erabiltzaileek agendanak eta? Ni bai. Mugikorrean, Bai, kaso. Bai. Ez, Peru mugikorrean ere ez. Ez. Buru honak. Ahí está. Hombre, 2 gradu irezten ari da, fetxa. Ainhoak eta Arantza, 140 puntu. Magik eta Peru, 220 eta komodina. Bueno, guk guztia prest, sokatirera goaz. Haino Arantxa zeuekin hasiko gara. Bai? Guazen bikote, denpora. Europako zein ibai ezagun sortzen da Alemaniako oian beltzean. Rin, Danubio, zein da Indalezio Bizkarrondo bertsolariaren ezizena? Bilintx, Osan da? Mai Peru zaguntxan da, erantzuteko prest? Guazen, denpora, zein jatetxetako sukaldaria izan da urte askoan Hilario Arbelait? Arbelait. Zuberoa, nola deitzen zaio sare sozialetan iritzi eman eta gizartean eragiten duen pertsonari? Influencer. Osan da? Zoragarri, influencer. Mil luzenzuek bai, momentuz. Eragina izaten ari zaretelako. 145 puntu, Ainhoa Arantza, eutxi puntu Ibizkor. Guazen eskak denpora. Gipuzkoako zein herritan gordeko da Mariano Ferrerren artxibo guztia. Paso. Lazkaoko Beneditarretan. Nola egiten du kukuak? Kuku. Osan da? Mai Peru zauen txanda, denpora. Zein izkirekin adieraziko lukete erromatarrek 50 zenbakia? Ele. Osan da? Ainhoa Arantza, zeuen gana goaz? Guazen denpora. Zein izan zen Gutenbergen asmakuntzarik famatuena? imprenta. Osan da? Zoragarri, eta puntuak batera eta bestera dabiltza. Ez gaude barkatzeko. Mai Peru, aurretik nabarmen. Komodina ere badaukazue, gehiegi larrituz gero, erabili. Mai Peru, denpora. Zein hizkuntzatakoa da Hakuna Matata esaera? Paso. Suahilia, 60. hamarkadako zein urtetan egin zen Woodstockeko musika jaialdian New Yorken? Paso. 69an. Txistuka pasatzen da tunelean barrena, zer da? Trena. Bale. Ozenago esan du trena, Eskerrak. abio irik ez, tuneletan. 57 puntu, Ez aldera joan dira, Ainhoa eta Arantzak gustora hartu dituzte, orain zuzen erantzun behar dago. Neskak, denpora. Nola deitzen zaio bizkarrezurrik ez duten animaliei? Ornogabeak. Oso ondo. Guazen Mai Peru, denpora. Ozeko aztiei puinean nola du izena protagonistak? Kaso. Dorothy, nork zuzendu zuen Pulp Fiction, 84an? Komodina. Quentin Tarantino. Komodina, eta denbora geratu denerako, markagailuak berdin duta. Ez dago hemen komodinek ez alde batean ez bestean, 57 segundo aurretik, ardura orain, hori bai, Ainhoa eta Arantzarena da. Ainhoa Arantza, guazen, denpora. Nola izena du Txillida leku museoan dagoen baserriak? Txillida leku. Zabalaga, kantuaren arabera, nongo aberatsak dira diruzaleak? Ameriketakoak. Bizkaiko aberatsak, ze telesaileko protagonista da Walter White? Paso. Breaking Bad, zenbat hilabete ditu urte txinatarrak? 12. Oso ondo? Wow! Kantu ezagun bat, Bizkaiko aberatsak. Bai. Telesail ezagun bat, Sale. Breaking Bad, baina ikusi egin beharra dago noski. Azkenean, 12 hilabeterekin, demora geratu da, ordurako nabarmen berriz ere, Ibartarrak aurre hartuta. Mai Animo! Peru, guazen, denpora. Zein herrialde da Oscar Wilde idazlearen jaioterria eta garagardoaren herrialdea? Alemania. Irlanda. Bukatu esaera, San Antonetan bero, negua, Gero. gero, osan da? Ikain!
eta gerorako ez utzi hemen lanik, 17 segundo besterik ez, Ainhoa Arantza, zuzen erantzun beharra dago, bai edo bai. Guazen eskak, denpora, zein hilabetetan sartzen gara udazkenean? Irailean. Oso ondo. Mai Peru, denpora, nok idatzi zuen Sisifo maite minez liburua. Paso. Laura Mintegi, ze iritakoa da Juanito Oyarzabal, Mendizalea. Donosti. Gazteiz, nola deitzen zaio lau hormako frontoiari? Trinketea! Eta teilatuari eskerrak, libratu gara eta denborari eskerrak batez ere, sokatira amaitu denerako, Ainhoak eta Arantzak 178 puntu, Magik eta Peru, 198. Izaten daba batzutan, Arantza segun eta hortxe egon gara. Hortxe, bai. Baina lortu dugu. Bai. Jarraitzi, Bai. Horrengo miluzen zegoen zain egon Ah, gorarako. egongo gea. Opa, Bai. neska! Oso ondo. Bai. Orde. Eta finalera heldu garen honetan, bai edo bai, herri bat aipatu beharra daukagu alabearrez. Tolosako Laskorain ikastola! Ez arrotu, Eta beste bat, Eibarko Anaiarrak! Magi eta Peru eta Magi, oso haseratik, puntua pilatzen aritu zaretelako, lehenengo erronda bukatu duzue 320 punturekin, sokatian ere gailenduta. Gustora, ez da? Oso. Oso ondo, oso estrañona, Bai. Sokatira bukatu denerako 182 puntu zen dituzten, horrek esan nahi du 182 euro badituzuela, baina aukeran gehiago nahi, ez da? Bai. Erne ba, zakuan jokoan dituguta, 2.899 euro! Oso ondo! Beste bi izarru herri, miluzen. Ah, egia da. Claro. Jatun honak, zarie? Bai. Jaretxe garestiak eta, gustatu? Hori, gustatu dakigu. Gustatu, bai. Ez dakigu, oso molita hori. Ez dakigu. Kategori dunak, holan Michelin izardunak eta? Probauko irabazten baduzako. Ondo, badaukagu helburu barri bat, guazen, zakuaren bilagoaz. Eremuak, gaur, adibikote. Izar bat, bi izar, hiru izar. Ondoren azalduko diren jatetxeek zenbat izar duten. Asmatu, beharko duzu, Euskal Herriko Michelin izardun jatetxeekin. Jokatuko dugu. Mugaritz. Mugari. Ez dakit ez da zein. Niri me suena, baina ez dakit. Bi. Ez dakit, hiru ez dut uste. Hiru asko. Bi. Vale. Bueno, ba, bi. Bi izar, jarri Sanidean. dizkiegu Mugaritzi. Azurmendi. Bau, bai da famatu, baina hiru. Ez que ez dut hiru asko da. Ez hiru asko. Ze bi, bai. Bi, bai. Vale, bai. Opat. Txon. Arzak. Hau, hiru. Hau, bai, hau hiru. Bai. Arta. Ez? Ez dakiz meditu. Niz egon lan hiru. Zartaka onenetariko bat. Izar bat, bi izar, hiru izar, arzakek, zemat? Gusto bat bezirukoa, Bai, hiru da moxio. Etxebarri. Nik esagunan bat. Bai, bat. Ez dakit zena. Bat eta oindala gutxitik. Bai. Vale. Izar bat, jarriko diogu. Amelia. Bat, Ni bai. idea, ez dakiz indat. Ba, bat, ez? Ez dakit. Vale. Izar bat, jarri diogu. Martin Berazategi. Ube, hiru. hiru ez. Hiru. Martin Berazategi, bueno, eski igual ez. O bi. Bi. Eski Martin Berazategi bai da oso top, ez dakit. Hiru. Ba, hiru jarri. Vale, hiru. Ez dakit ideari bez. Hiru, jarriko dizkiegu. Azkena, Arrea. arrea. Ez dakit zendan bez. Nire. Bat. Bat o bi. Bat. Ja, bat. Bat. Jarriko diogu. 2.889 euro eskuratuta, aukeratu beharko genuke. Sei atetxetara joan, bisita egiten. Zemuz? Ni idea. Gaizki. Gaizki. Zai ideari bez. Bat bez. Arzak. Euskal Herriko jatetxe ezagunenetakoa, zalantza barik. Hiru izar? Martin Berazategi, hiru izar? Oso ondo. Arzak batetik, Juan Marik hasitako bideari,
segurako segida eman diolako, Elena alabak, eta Martin Berasategik Lasarte horian duen jatetxeak, 3 izar ditu. Ondo? Mugaritz. Leku ederra be bai, zeinez, hoietatik. 2 izar. Ondo. Errenterian, Inigo Luis Aduriz, txefaren baserri esperimentala. Aurretik bizituen eta horiek mantendu ditu. Arginzon izen Etxebarrik, izar bat? Ondo. Trukakia dator. Bittorren jatetxea da, Europako 3. jatetxe honena. Bai. Michelin gidearen arabera, bai, bakarra du. Trukakia daukagu. Amelia Arrea eta Azurmendi. Ez que ez dakigu. Erabiliko dugu? Ez. Ez dakigu. Ez dugu erabiliko. Ez. Ero, Ba. erabiltzen badu estela. Agur. Trukakiari, kendu egingo dugu. Arrea, jatetxea, izar batekin jarri dugu. Zuzena da? Oso ondo, hurbiltzen ari gara. Kanpezun, dago arrea, edorta Lamoren jatetxea, bai, bakarra du. Azurmendi, jatetxe ezaguna. Bai ez da? Bai. Eneko atxa, Larrabetzun. Bai. Bizar, Azurmendik, zuzena da? Iru! Azurmendik 3, Ameliak 2 izar. Baina iaskiko gondo ipatu moduan, Eibartik 2 izar berri, etorri dira Miluzera, Mai eta Peru eta Mai Anai Arrebak, 182 euro dagoeneko irabazi dituguta, Miluze jarraitzeko aukera ere bai, bikote, primerako saioa gaur. Zuek, afaltzen, bat bai, honegin, bierarte! Agur!